Kanabisa munduan gehien kontsumitzen den droga legala da. Legala bai, baita ondorio larriak eragiten dituena ere. Drogari buruzko plan nazionalak prestatutako txostenak dio 40.000 gaztek, 14 eta 18 urte bitartekoek kanabisa erretzen dutela, era kezkagarrian, maiz. Nerbio sistema eraldatzen du kanabisak, oroimena gutxitu, arreta moteldu eta mugitzeko gaitasuna murrizten du. Horre guztiak eragin zuzena du ikasketetan, kanabisa erretzea eta eskolako porrota loturik datozela diote adituek. Kanabisak gainera buruko gaixotasunak ere ekar ditzake, psikosia esaterako eta menpekotasuna ere sor dezake. Espainian 14 eta 18 urte bitarteko 100 gaztetatik 35 kanabisa erre dute inoiz. Kontsumoa gutxitu zomendua, baina zenbat eta gazteago hartu kalteak gero eta handiagoa dira. Egun 14 urterekin hartzen dute lehenbizi gazteek droga legal hau.